Hemen argitzuko dugu notifikazioen asuntua. Nahiko duda auki duz horren inguruan eta argitzeko. Hemen, hau da, irakasle moduan gure ikasgelak daukauzenak, bai? Hemen klik egin da, esarpenetara goiaz. Eta gero, esarpenetan, honek kendu aluzen. Honek zertako dira. Guri abizateko ikasleak berandu entera badabez, edo bialdu badabez, lanak. Bigarrena, ikasleak berriro idalitako lanak. Berriro bialdu bagaitzue lan bat zuzenduta edo zozar, guri mensaje bat heltzea gure korreora, berriro bialdu dabela. Abizaten. Gero, hau hirugarrena, izango zen, ikasleak eskatuko duzkuen permisua edo irakasle laguntzaile izateko. Hori kenduta dukagu. Eta gero, azkana da, lan bat entregaten gaitzuenean, ikasleak ia nahi dugun gure korreora heltzea mensajia bizuagaz. Guk irakasle moduan, normalian guk edo nahi dabenak alditzu kendu honek lau notifikazioiak, kentzeko horrek, inbeste mensaje, inbeste email heltzera kusenak ikaslienak. Horren honen laura kenduta, ez dakusen helduko hainbeste mensaje. Eta guk direktamente zuzentzekoak hor ikusiko genduan, zuzentzeko daukaguzen lanetan, hor ikusiko genduan, faltarako zen lanak zuzentzeko. Hor ikusitza nahiko izango zen. Eta ezin ibili beharko korreuan, borraten hainbeste email. Gero, dago beste gauza bat, eta da ikasle moduan eurari eseltzeko hainbeste email. Hori ja ikasle bakotxak bere sarpenetan aldatu behar daben zeo zer da. Adibidez, hemen, ikasle moduan hau sartuta. Ikasle moduan hau sartuta, eta hone dira nire gelak. Eta ikasle bakotxak elegidu behar dau bere sarpenetan zeintzuk notifikazio nahi dituzen heltzea eta zeintzuk ez. Orduan, ikasle moduan ikasle bakotxak emiadana esarpenetara joan, bajatu, eta hemen, honek, eurak irakasleak ez dizelez, barrendeak. Orduan, eurak emiadana da, hemen klik, bajatu, eta aukeratu nun nahi dabezen notifikazioak edo emailak heltzea. Orduan, honena izango litzateke honedanak entzia, eurari korreuan hainbeste email heltzeko. Eta gero, eurak jakitxeko lanak noiz daukesen etxeko edo zeintzu faltarak esen, ikasgelan bertan egitekoak klik eginda horra agertuko erakesen. Egiteko daukesen lanak. Hor, edo ipini badau fetxa bat egutek izan. Baina egitekoetan dana agertuko zen. Agertuko ziren epe mugarik gabekoak, datorren astean, eta danak agertuko ziren. Aste honetan, epe mugarik gabekoak. Hemen doz. Gero ikusi guztiak, danak ikusteko. Baina, gehiagei luzatu barik, horan izango zen. Epe mugarik gabekoak, 31. Aste honetan 3, datorren astean 3. Danbezongo zirean ikusten, zeintzuk faltazak esen etxeko. Bertan Classroomen, horan euren korreua esan saturako hainbeste.